Bueno, lehenengo eta bin barkatu berandu etortzagatik. Bueno, egun hon. Epa, Jesus, no sé yo, Bueno, orain, ez? Entzuten didazue, bai, ez? Bai, bueno, egun hon. Para mí es un placer compartir. Atsegin handia da niretzat hemen egon izatea, gauza asko ikasi ahal izan ditugu, ez? Eta aurretik hitzartu dutenen gauza asko esan dituzte, eta interesgarria da, eta interesgarria ikastea. Eta ere, eskerrik asko hemen parte hartzagatik eta errealitate gogor hori izateko eta hizkuntzetan ere lan egiteko. Gero eta errealitatea handiagoa da Euskadin eta baita ere gizarte garauetu ere. Familia eta komunitate tradizioetan barnean ere egiten ari garen inbertsioa. Decía que la realidad de nahi ez den bakardaren errealitateak gora egin du, pandemiaren ondorioz uste dut ere aipatu duzuela, ez da, eta iruditzen zait, aipatzekoa dela elkarlanerako esperientzia eta nahi hauten erakunde eta entitate soziala topatzeko aukera hau egotea, ez da, oinarri partekatua ditugu, badakizue lankidetza publiko soziala, gure nortasunaren ezaugarri nagusietako bat, eta bada, guk lan egiteko dugun modu bat, ez? Eskerrak hemen edizkiot ere, behatuzeko taldeari, gizarte zerbitzuen euskal behatokiari, espazio hau posible egiteko eta dinamizatzeko egindako lanagatik. Natuko dut. Lehenik, bakardadearen errealitati buruz hitz egingo dut zenbakietan. Zuek esan duzue oso garrantzitsua dela zenbakiak eta datuak eukitzea, nik hitz egingo dut horretaz. Bigarrenik, arazo horri aurre egiteko gauzatzen ari diren zenbait ekimen aurkeztuko ditut. Ere datuak eta ere ekimenak zuek esaten duzuen moduan eta esan duzuena. Eta azkenik, proposamen batzuk aurkeztuko dizkizuet. Datuak, esan ditugu, datuak, ekimenak eta proposamenak. La soledad es un sentimiento universal y una experiencia humana ineludible. Bakardadea, sentimendu unibertsal eta saiestezin badak giza esperientzian azkunde pertsonerako, autoezagutzarako, aukera izan daiteke. Ez denean hautapenea inposaketa baizik, bakardadea guk aukeratzen ditugunean. Eta osasun fisikoa eta psikikoan eragin handia duen egoera ere kronikoa bihurtzen dela. Euskal Erkidego Autonomian osasun inkestaren azken edizioan bakardeari buruzko galdera bat sartu genuen. Azterlan honen arabera, gure biztanlearen 3,3% bakarrik sentitzen direla sarritan esaten digute. El problema, como decía, arazoa sortzen da, bakardadea ez denean aukera bat, inposaketa bat baizik, eta orduan egoera kroniko bihurtzen da, alderdi fisikoan eta psikikoan eragina duenean. EAeko osasun inkestak norberak hautemandako bakardari buruzko galdera bat sartu zuen bere azken edizioan, eta haren arabera biztanleriaren 3,3% bakarrik sentitzen da, beti edo sarritan. Eta zifra hori 6,6 igotzen da 75 urte edo gehiagoko pertsonen kasuan. Euskadiko 55 urte eta gehiagoko pertsonen bizi baldintzei buruzko hirugarren inkestak Eusko Jaurlaritzak Matia Institutoarekin laguntzarekin egindakoak honakoa bereizten ditu. Urte eta gehiagoko 4 pertsonatitik bat. Familiakoekin, lagunekin edo bizilagunekin harremanik ez dutenak, biztanleen 10% dira. Bakarrik sentitzen direla diotenik, biztanleen 7% baino zertxo bait gehiago dira. Eta adinean eta mendekotasunaren gora egin ahala gehiago. Decía que la encuesta sobre condiciones de vida de las personas de 55 años o más. Esan dudan bezala, inkestanetan bere izen dira batetik bakarri bizi diren pertsonak, 80 urte eta gehiagokon artean 4tik bat, senideekin, lagunekin edo auzorekin harremanik ez dutenak, oda biztanleriaren 10%, eta bakarrik sentitzen direla diotenak, oda biztanleriaren 7%, baino gehiago adinean eta mentasun mailan gora egin ahala.
Europar Batasunean bizikalitateari buruzko Europako inkestaren arabera herritarren 12% bakarrik sentitzen da denboraren erdian baino gehiagotan. Eta pandemiaren lehen hilabetetan 2% bikoiztu egin zen. Errealitate horren aurrean ekimen ugari eta askotarikoak garatzen ari gara Europan eta Euskadin. Horietako asko hemen ordezkatuta zaudete eta hitz egin duzue honi buruz zuek guztiak lankidetzan ari zarete eta egiten ari garen maparen parte izango zarete. Beste herrialde batzuen evidentzian oinarritutako jardunbidea eta politika egokietatik ikasi behar dugu. Interesgarria da, ez da, aipatu dituzu adibidez, Erresuma Batua eta Japonia bakardaren aurka borrokatzeko berariazko ministerioak sortu dituzten herrialdeak. Eta bestalde, Europako Batzordea bakardadeak gizarte arazo garrantzitsutzat jo du. Eta Joint Research Centerrek berak adierazi du nola nahi ez diren bakardade bereziki kronikoek eta gizarte isolamenduak eragin handia duten, are larriagoa pandemiaren ondorioz, eta eragin handia dutela osasun fisiko eta mentalean, bai gizarte kohesioan ere lehen aipatu den bezala, da komunitatean. Eta, nahi ez diren bakardade horiei aurre egiteko, evidentzian oinarritutako berariazko estrategia eraginkorrak diseinatu behar dira. 2021ko lehen txosten ondoren, Dubravka Šuica presidenteordeak, ezakitu ongi esan duan bere izena, dio, CCI-ari eskaera bat egin zion, eta ark esaten zuen bazeudela evidentzia zientifikoak bakardari eta isolamendu sozialari aurre egiteko ikuspegi Europar posible bati buruzko hausnarketa egiteko. Eta agendan dago, beraz. Eta hildo berean, Europako bakardadea monitorizatzeko Europako Parlamentoren proiektu piloto bat jarri zen martxan. Europar Batasuneko bakardari buruzko 2020ko inkesta estentxiboan zehaztu zena. Eta CCIaren webgunean horri buruzko erreferentziak aurkitu ditzakezue. Euskadin bakardari aurre egiteko estrategia bat diseinatzeari dagokionez 5 proposamen leherazten dizkizuet. Saria bat sortu eta elkarlanean aritzea, adien berrik zuk esandakoa. Europako Batzordeak bakardeari buruz egin berri duen berrikuspenak sensibilizazioan, loturaren sorreran, taldeko jardueretan edo soluzio teknologiketan arreta jartzen duten ekimen ugari identifikatzen. Baina berrikuspen honek berak ariesten du oso garrantzitsua dela bakardearen eta giza isolamenduaren aurrean antolatuko sistema baten parte izan behar dugula. La primera propuesta es cooperar y generar una red de experiencias e iniciativas. Lehena, lankidetzan aritzea eta esperientzien eta ekimenen sare bat sortzea. Europako Batzordea bakardadeei buruz egin berri duen berrikuspenak hainbat ekimen identifikatzen ditu. Sentsibilizazioan, harremanen sorreran, talde jardueretan edo irtenbide teknologikoetan arreta jartzen dutenak, baina berrikuspen horrek berak adierazten du oso garrantzitsua dela elkarrekin konektatzea, bakardaren eta gizarte isolamenduaren aurrean antolatutako sistema baten parte izanez. Bigarren proposamena, bakardaren mota guztiak eta adin guztietan landuko dituen ikuspegi integral bat hartzea. Bakardaren mota guztiak lantzeko. Bartzelonatik esan duten bezala horretatik hasi eta adinekoetan arte zaintza guztiekin. Bizitza zikloko zaintza guztiekin batera. Gainera, funtsezkoa da, genero ikuspegia eta ikuspegi intersekzionala ere sustatzea. Generoan, jatorrian eta adinean oinarritutako gizarteken laguntzetako sareetarako sarbidean aldeak daudelako, adibidez, hirigintzan ikusi izan dugun bezala. Eta adibidez, migrazio eta asilo zuzendaritzatik mentoretza eta babes komunitaria sustatzen ari gara. Pertsona eta familia migratzaileen harrera egiteko eta horiek gizarteratzeko bidarteko gisa. Eta baita ere, familien eta aurren arloan lanean ari gara. Tratu ona eta berdinen arteko harreman positiboak sustatzeko eta baita bikoteen arteko isolamendu sozialari eta tratu txarrei aurre egiteko ere. Hirugarrenik, gure estrategiak bakardaren prebentzioan eta detekzio goiztearrean eragin lezake. Baita uraren lanketan ere lotura komunitarioa modu berrietan indartuz eta eraikiz. Laugarren propuesta. Bakardadearen sentimentu subjektiboan eta isolamendu sozialean eragin beharko genuke. Laguntzak sareak sortuz. Faktore objektiboko pertsonaren bidezko isolamendua motivazioen eta gaitasunaren bidezko esaterako,
edo faktore sozialen bidezkoa, edo laguntza sareen eskugarritasunaren bidezkoa. Laguntza instituzional eta sozialean sare komunitarioa lankidetzan nola bultzatu erakusten duen adibidat zaintzeko tokiko ekosistemak dira. Zue dakizuen moduan gu daukagun ere hitzarmen bat Gipuzkoako Foru Aldundiarekin eta zaintzako tokiko ekosistemetan. Decía que en cuarto lugar, la cuarta propuesta, Laugarrenik bakardaren sentimendu subjektiboa eta gizarte isolamendua azpimarratu beharko genituzke, babesareak sortuz faktore objektibo pertsonalengatik isolatzea, lanola motivazioengatik eta gaitasunengatik edo sozialengatik, alanola laguntza saren eskuragarritasunagatik. Rafak eman dit azterlan bat eta eskerrak eman edizkiot eta baita ere Mariani azaldu dutelako nola telefonikan kuantitatiboki ikusi zuten eta askotan arlo ekonomikoarekin eta BPG-rekin ere gertatzen da, ez? Ikusten da ea lotura bat dagoen bakardadarekin eta sare bat izaterekin. Gomendatzen dizuet, oso interesgarria da. Erakunden eta gizartaren laguntzako sareak bultzatzeko moduaren adibide bat da, eta lehen aipatu ditut ere zaintzen tokiko ekosistemak. Eta zaintzaz ari garenean, bakardadeaz ere ari gara, eta desfeminizazioaz ere ari gara, eta arlo publikoaren arduraz ere ari gara, argi gera dadin aipatu nahi nuen. Lehen ere esan du sare lokalak direla, sare sozialak eta sanitarioak Gipuzkoako Foru Aldundiak, une honetan, hitzarmenen arabera, honako sustatza dutenak Gipuzkoako Foru Aldundiak, udalek, eta Eusko Jaurlaritza sektore pribatu, sozial eta komunitari familiarrekin lankidentzan. Hori dira ekosistemak. Ekosistema horien barruan euskortasun sozial eta funtzionaleko edo mendekotasuneko egoran dauden pertsonei hurbileko eta sareko laguntza ematea sartzen da. Beste, laguntza, autonomien sustapen eta gizarte ingurunerako sarbidea azpimarratzen da horietak. Hau da, komunitatea sortzen ari gara. Auzolanaz. Azkenik, ikerketa sustatzea dago, ezagutza partekatzea, esku hartze eraginkorrak diseinatzen lagun dezakeelako. Lagungarria izan behar da, arazoaren dimentsioa eta ondorioak hobeto ezagutzeko. Baita ere, bakardadei aurre egiteko zer esku hartze dauden ebaluatzeko gehiago ikertu behar da, beharrezkoa dugu. Zertarako? Estrategia partekatu batera iristeko gure asmoa baita lendia den ekimenetatik abiatzea eta tailerra baliatzea oinarrizko dokumentu bat sortzeko. Gaur nagusia agendarekin zabaldutako parte hartze prozesuari jarraipena eman nahi diogu. Izan ere, epe laburrera estrategia bat eraiki nahi baitugu, oinarri horietatik abiatuta dauden ekimenekin lotuta eta baita Europa mailan ere abian dauden foru eta toki estrategiekin lerrokatuz. Erronka handia dugu, beraz, guztiok, baina ziur nago, entzundakoa eta gero, taldean lan eginez, sarean lan eginez gai izango garela, gizarte inklusiboago eta solidariagoa eraikitzeko. Euskal gizarte onena, gero eta inklusiboagoa eta solidariagoa izango dena. Gure espirituan dagoelako, gure gizartean nahi dugu inork bakardareari laguntzarik gabe aurregin beharrez izatea. Eskerrik asko zuen arretagatik eta kausa honekiko konpromisoagatik.